Mikel Laboak euskal tradizioa, kantu zaharrak eta berrikuntza eta esperimentazio uztartu zituen bere sorkuntzan. Hori guztia oinarri hartuta abiatuko da bere izena daraman katedra berria. Mikel Laboak kulturan utzitako arrasto ahaztezina hartu nahi du abiapuntu eta artearen adarrukariak biltzen dituen zuhaitz moduko bat osatu. Katedra berri honetan ikerketa ezinbesteko izango da. Euskal artea eta folklorea bereziki musika, dantza eta bertsolaritza sustatzea eta ikertzea du helburutzat Mikel Laboa katedrak. Aurkezpenean bultzatzaileak, hau da unibertsitateko errektorea eta Gipuzkoako aldun nagusia, Marisol Bastida Alargunarekin bildu dira. Bera da Mikel Laboaren ondarearen gordetzailea. Eskerrak eman dizkie guztiei Laboak egindako lana onestea delako, eta garaitxarretan ere arte ezinbestekoa dela gogoratu du. Arteak bizitzen laguntzen gaitulako. Eta krisi garaian ere bizitza da handiena. Ekitaldian euskal kulturako izen propio ugarik hartu du parte, baita alderdi politikoetako ordezkariek ere. Carlos Santamaria egoitza honetan egongo da kokatuta Mikel Laboa katedra sortu berria eta udazkenean dagoeneko hainbat jardunaldi, erakusketa eta ekitaldi artistiko egiteko asmoa dute.